Gu sake hezitzailea sakearen ideia lehiakorratik haratagoz ulertzen dugu disiplinarteko tresna gisa, ez? Hori dela eta ikusi dugu sake hezitzaileak aukera paregabea ematen digula kurrikulumeko zenbait edukitan sakontzeko. Eta gero bestalde, ikusi dugu ere nola beste irakasgaietan zailtasuna dituzten ikasleen motivazioa, atentzioa, parte hartzea ere sustatzeko tresna oso ona dela. Eta gero ikastolan ere, sakea bihurtu dugu erreminta bat, herriarekin eta herriko talde eta elkarte ezberdinekin harremanak sendotzeko. Hori lortu dugu bereziki belaunaldi arteko zubiak eraikitzen. Hasi gara topaketak egiten bazar egoitzekin, jubilatu taldearekin, eta horrek eman digu aukera harreman berriak sortu eta gero sendotu. Eta etorkizunean zergatik ez beste talde edo erakundeekin ere zabaldu.